Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora, gora, hemen dator banana zerta. Espioi jokoa. Gerrari txikia gerrari handiari, erantzun txanda! Argi eta garbi entzuten dizut, txikito. Ez esan txikito! Gerrari txikia naiz! Bananafonoarekin jolasteko agente sekretuen kodean hitz egin behar duzu, Donkey Kong! Zera, gerrari handia! Bai, gerrari txikia. Bai jaztagarria. Ez, hau serioa da! Gorila agenteak gara misio erabat sekretu batean. Oianeko bazterrik sakon, ilun eta arriskutsuenetara bidali gaituzte. Benetan? Bai! Eta ez dago jakiterik zenolako piztia pasatik arungabe egon daitezkeen hemen zelatan. Zergatik ez dizkiegu banana jostailuak lapurtzen? Ez da jostailua. Genio militarrok argi ikusten dugu hori ezkutuan entzuteko gailua dela. Etxaiaren gandik informazioa lortzeko tresna bikaina. Ba, niri jostailua iruditzen zait. Ez da ba, zelatatzeko gailu sekretua da. Eta atzaparrak gainean jarri behar dizkiot korkoputzen begirunea berreskuratzeko. Entzun ondo, laguntxuak onan datoz eta. Ezer ikusi duzu gerrari handi? Oraindik ez gerrari egon, zerbait dabil sastrakartean. Egia da! Nire aurrean dago. Begira honi! Zer izango ote da? Ez dakit, espaziontziren batetik eroritako zerbait behar bada. Ziurraski botere magikoak ditu. Hala uste duzu? Nire bananafonoa, desagertu eginda! Arrabio zontarka kaiale lapurralakoak, narrasti ustelko aldar zikinak! Zertarako dute bananafonoa? Ziurraski ura erabiliz espiatu nahi gaituztelako. Esaten dugun guztia entzun nahi dute. Orduan benetan entzutekoak emango dizkiegu. Bai, ziri ederren bat sartuko diegu. Bai, deitu egingo diegu. Eta gero, berehala moztu! Ez, horrekin ez dute eskarmentu hartuko. Baina badakit zer egin. Berandu zatozte! Barkatu, jauna! Berandutu egin zaigu baina arrazoion batengatik! Sekula ez dago arrazoionik berandu iristeko! Zer da hau? Ezkutuan entzuteko gailu bat da, jauna! Zelatatzekoa! Bosta sola niri gailu eta gailu ondoak, boterea da sola didana. Botere gorena, mugarik gabeko boterea, zera egingo nauena. Boteretsua! Aizu, Donkey Kong, zer egin behar dugu aurkitu dugun kutun distiratxu berri honekin? Kristalezko kokoa bera baino magikoagoa den zinginarriarekin? Kristalezko kokoa bera baino magikoagoa? Kontua da, non eskutatuko dugu? Leku gorderen batean, demagun adibidez, Kongo-Bongoko oian debekatuan. Inork ez du aurkitukoan. Eta muskerrek ere ez? Ez da krokoputzetaren gaizkideek ere. Gaizkideak! Zer da gaizkidea ba? Mespretsuzko hitza da, gu bezala gizarte maila basuenean dauden morroi gaiztoi dagokiena. Egon isirik behin gozkak alerto babo alakok, hau entzun nahian nabil. Ez du inork jakin behar kutun misteriotsu magiko hau oian debekatuan eskutatuko dugula. Klub Kruxa! Zoazte oian debekatura, oraintxe bertan! Botere iturri hori nahi dut!
Txantxa bikaina, zeri ederra sartu diegu. Krankia hau bete hortz geratuko da. Zenbat aldiz esan behar dizuet horrela ziria sartzen ez ibiltzeko. Jostatzen ari ginen, hori baino ez? Tximino burudun guztiek dakite hori Kongo-Bongoko kutun magikoa dela. Gaitziturri utxutza da. Arrisku bizian gaude orain. Zer egin behar dugu? Inork ez aurkitzeko moduko lekuren batera eraman. Zoazte oian debekatura eta eskutatu kutuna atxekabearen putzuan. Wow! Nien naiz Kongo-Bongoko oian debekatura joango. Joan egingo zara, derrigorrean, Kongo-Bongo zure eskuetan dago. Baina hau harrigarria da gero, ikaratuta zaude. Ez hoixe, zutaz kezkatuta nago, txikito. Oian debekatu horretan, zingiretako munstroa dagota. Zingiretako munstroa. Utzi ergelkeriak egiteari eta ospa hemendik. Ez dago jakiterik zen olako gaitzak askatu dituzuen dagoeneko. Zoazte! Eta azkar! Artaburu alakoak. Horrekin eskarmentu hartuko dute, eta hemendik urrun egongo dira aldi batez behintzat. Amatxorik galdetuta naizen gaiztoa. Etxetik aldegin nuen dena lapurtuta. Zilarrezko aiztoak eta kobrezkoak, urrezko bitxi guztiak niretzat hartuta. Gezurretan nabil beti, baita ere harrapaketan. Sarraskiak burutzen, jotake lapurretan. Arpilatzen zein ondo, pasatzen dudanik. Ez dago munduan, hau bezalako lanik. Eta zer lapurtzen dut nik txorizo zein txistorrak, gauzarik xumenak edo faraoien altxorrak, baina denetan onena egundokoa, tximino ez zaintzen duten kristalezko kokoa. Lan bikaina nahi duzu eroso erraza, azkarra beraztuta legin eskasa, zatoz gurekin. Gezurretan nabil beti, baita ere harrapaketan, sarraskiak burutzen, jotake lapurretan, arpilatzen zein ondo pasatzen dudanik, ez dago munduan, hobezalako lanik, ez dago munduan, hobezalako lanik. Oso kanta polita. Bai hoize. Bat bi, kompainia, kalti! Kruxa! Kruxa! Klump, non dago kutun magiko hori? Oraindik ez duzu Donkey Kong aurkitu? Ia, jauna! Ia? Zer esan nahi du ia horrek? Burua galdu eta oraindik aurkitzekotan zaudela? Ez, ia da oraindik ez dugula egin, baina egitekotan gaudela. Behar bada, batek daki. Ez esan galduta zaudela. Ez, jauna, ikusmen usaimen eta norabidearen zentzumenek ez didate utxegin oraindik. Bat bi. General Ergeller taburuan! Donkey Kong olio guzti utxada, Donkey Kong olio guzti. Nahikoa da, naiz eta. Badakit, txantxetan baino enabil, lasai. Ez dago zertan beldurtu. Neu izan naiz ergela. Zu izan zara? Jakina, nor bestela. Orain utzi paliazokeriak, atxekabearen putzu hori aurkitu eta hemendik aldegin nahi dut. Baita nik ere. Horrela ikasiko dute. Nork zer ikasi? Donkey Kongek eta Didik ikasi behar dute. Ziria sartzen ibiltzea, ez dela jostagarria. Ez dut ulertzen. Azalidazu dena ondo historia aurreko lagun horre. Donkey Kongek eta Didik tresna bitxi bat aurkitu dute. Eta nik esan diet botere gaiztoak dituen kutun magiko bat dela.
Orduan oian debekatura bidali ditut, gauza hura angorde edo eskuta dezaten. Baina egun ere ez dagoen leku batera bidali ditut astakirtenak. Karma negatiboa du horrek fosil gizona. Baina ze arraio diozu? Zen legea da lagun. Egindako okerra itzuli egiten da. Ta oraintxe zuzentzen ez baduzu, ziur egon azkenean damutu egingo zaizula. Ez zaite zer gela izan, txantxa bat baino ez data. Txantxa baino ez! Txantxa baino ez da izan? Ziria sartu didate. Hori okerrago. Klump eta Kruxa oian debekatuan daude. Baliorik gabeko kutun baten bila kristalesko kokoa lapurtzen ibil nintekeenean Donkey Kong ez dagoela aprobetxatuz. Ui, kristalesko kokoa. Kruxa, utzi misio hori eta zatozteko arten nagusira oraintxe bertan! Ezin du. Zergatik ez! Gauza txar bat gertatu da. Urduan aurkitu klub eta saiezu bere ipurdi lodizikin honek hartzeko oraintxe! Ez daukazu oio egin beharrik! Klump! Kaixo, jauna. Dena daukat, dena kontrolpean hemen, jauna. Gaizkilean ikasliburuak zera dio 109. ikasgaian. Gainerakoek utz egin ondoren, askatu eta zeuk egin infernuko plan maltzur gaiztoak, zuk zeu! Nola sartu dituzu pirata txiki hauek harri bitxi honetan? Piratak? Zer? Odo ez? Uartean daude. Donkey Kongi esan behar diot. Hemen da, txantxa, aurka jarri zaizu, erantzun karmikoa. Zaindu kristalesko kokoa eta isa. Oso dardara negatiboak sumatzen ditut. Atzera, Jak! Ni eskarbi naiz, ez jak. Eta nire eren aitonaren izenean nator neure oinordekotza hartzera. Kristalezko kokoa. Zer esan behar dizuet lagunok, zuek uin negatiboak dakartzazue, oso negatiboak. Baina zorte hona izan duzue, nik mantrak banatzeko eskumen kosmikoa baitaukat. Baina hori egin baino lehen, zuen txakrak erabat garbitu eta kosmiko kitxukundu beharko dituzue adiskideak. Zazarretu, baina uste dut ez dira zuela tutik ere ulertu. Tira, uste dut zeuzarela ezer ulertu ez duena. Entzun duzu hori? Didi? Laguntxo! Non zaude? Zingiretako monstrua! Ez! Alde mendik! Nahikoa da, mesedez! Ez dago inon zingiretako monstrorik. Bai, badago, nik behin ikusi dut. Tximinotxoa nintzenean, krankik beti esaten zidan oian debekatura ez etortzeko. Zure irudimena izango zen, Donkey Kong. Ez hoixe, nik badaki zer ikusi nuen. Oian debekatuan bizi da piztitzarra, ni txikitatik izutu nauen bakarra. Larru gogor, atzapar luze, letagin zorroz begirtenak, besoak zabalduta izutzen gintuen denak. Beldurgarria egizu bai oiu, zingiretako monstroak izutu egingo zaitu. Haren kiratxa uste lusaina dario, arrez gainezka, hilea berarri zornez beteak. Benetan diot, ikaragarri, begiak zituen gorri-gorri, zuaitzaren pareko besoak dardarka jartzeko modukoak. Beldurgarria egizu bai oiu, zingiretako monstroak izutu egingo zaitu. Beldurgarria egizu bai oiu, zingiretako monstroak izutu egingo zaitu. Beldurgarria egizu bai oiu, zingiretako monstroak izutu egingo zaitu. Beldurgarria egizu bai oiu, zingiretako monstroak izutu egingo zaitu. Donkey Kong olio busti hutsa da, Donkey Kong olio busti... Zingiretako monstroa izan zitekeen. Nola ere ez? Oian honetan ez baitago inortxo ere, zu eta ni bakarrik.
Donkey Kong, itzuli txabolara, azkar! Baina ez dugu atxekabearen putzua aurkitu! Ez dago atxekabearen putzurik artaburu alakoa. Asmatu egin dut zuei eskarmentua ematearren. Txantxa baino ez da izan? Orduan kutunak ere ez du gaitzik sortzen? Zaburutxa da, aztu behingoz. Skarbi eta bere morroiak uartean daude. Zatozte askar bestila. Kranki, zer gertatzen da? Kristalesko kokoa, ura lapurtzen ari dira. Badakizuen hor. Skarbi! Geldi hemen, soldadua! Emaitazue oraintxe zera hori, zera, trabankulu magiko hori! Bai, emaiazu, ez du ezertarako balio. Ederki, hemen duzu. Gu bagoaz. Zingiretako munstroa agertuko data. Ikusi duzu? Ez al naiz genio militarra. Zer diazu, Kruxa? Zer da zingiretako munstroa? Aurrean daukan guztia jaten duen piztitzari txusi, iletsua. Ez kezkatu hemen nagota! Kristalezko kokoa! Desagertu egin da? Berandu eroio, karma okerreko tipo gaiztoek eraman egin dute! Baina eskarbik eraman baldin badu, seguraski ontzian egongo da dagoeneko itxasoratzeko prest. Eta kristalezko kokoa eraman badu, zera ere eraman du, Cranky! Mugitu beharra daukagu, Donkey Kong! Funkiren hegazkina! Mundiala lagun! Non dago? Zergatik daude hemen nire gauzak? Aizue, mutilok! Igontzira harrapakina eta prestatu itxasoratzeko! Eskarbi! Eta kristalezko kokoa dauka. Donkey Kong berehala espadator, morroi hauekin joan beharko dut. Tira ba, hartaburu ergel garungabeok! Emaidazue kokoa! Berandu, bigarren gaizkile hori. Lehenengo gaizkile aurreratu egin zaizu. Norrastizikin piztitzar ustelalakoa, pirata madarikatu santarra, neuk izan nuen burutazioa! Indar negatibo honek erabat lur jota utziko neu. Orduan, berriz lapurtuko diot, azken finean zer dauka eskarbik, nik ez daukadanik. Eskuko kainoia, adibidez? Argi dago, beraz, errefortzuak beharko ditudala, ez da? Horra zingiretako munstroa! Ez zaitez ergela izan! Edo zein inozok bereizten ditu hegazkinaren motorra eta zingiretako munstroa! Horra non datorren benetako munstroa! Zingiretako munstroa! Irten hortik oraintxe bertan, kristalezko kokoa eskuratu behar dugu! Gauza hobea daukat jauna, kutunak kendu diote txaiari! Zaborrutx horrek ez du ezertarako balio, zuk bezala! Ez jauna, magikoa da, misteriotsua! Aztak irten huts batek baino eluke hori sinetxiko! Itxi eskotila guztiak, marinelo! Bostaxola pirate kokoa baldin badaukate! Azken finean, benetako botere iturria kutun magiko misteriotsu honetan dago. Harrapakin gehiago! Non dagoen jakingo banu behintzat? Espero dute zetortzea inola ere oian debekatura honen bila. Ez dago ni baino pirata azkarragorik! Mogitu ipurdiletsuok eta jarraitu eskarbiri. Krokoputzen bila joan da oraintxe, eta kristalezko kokoa dauka. Eta nola joan da, xarra? Ez era ekranki? Oian debekatura, azkar! Inola ere ez! Oh, ez berriz ez! Zer raio diozu baina! Donkey Kongek uste du txikitan zingiretako munstroa ikusi zuela. Ez dut uste! Ikusi egin nuen! Tira, zingiretako munstrorik ez dagota. Ez da? Eta orduan nik zer ikusi nuen? Neu izan nintzen, neu! Artaburu alakoa! Zer? Oian debekatura ez joateko esaten izun, baina etzen idan kasurik egiten. Eta zu handik urruntzeko moduren bat aurkitu behar nuen. Orduan ez dago zingiretako munstrorik? Horixe bera esan dizut behin eta berriro. Tira, joango gara behingo, zala? Bai, oixe, txikito. Ez dago beldurtzeko arrazoirik.
Tira ba, narrastika kaialea lakoa. Emaidazu kutuna. Ez, ona pirata beldurgarria. Ederki, zu irabazle. Harrapakin osoa nahi dundik. Baita kristalezko kokoa ere. Emaidazu. Egingo nuke, baina ez duzu esku nahikorik, nahi baduzu neuk edukiko dizut eskuko kainoia. Oh, bai, mil esker lagun. Osongi piztian askantea, orain zer? Hori amarru zikina izan da. Ziur altzaude ongi aterako dela. Ni engainatu ninduen, ezta? Nik esaten dizudanean hasi lanean. Entzun, zu kainoia ematen badidazu, ni kutuna itzuliko dizu. Zuretzat kainoia, ni kristalezko kokoa baino ez dut nahi. Eta nork hartuko du kutuna? Bosta xola astakirten alakoa! Ies egizue denok zingiretako monstrua! Zingiretako monstrua! Azkar, salbatu biztia! Harrapatu egingo gaitu! Ikutara harrapakina emaidazu neure eskuko kainoia! Eta bat baino etzen geratu. Azkar! Ies egizue! Saiatu zara, Donkey Kong, baina ikusten duzunez, jostailu gehien daukana da irabazlea. Eta neu naiz hori. Ez luzerako! Ara non zauden kaiku aurpegi horrekin, hain babesgabea, benetan penagarria. Ezin duzu ezertxore egin, neuk daukadalako erabateko botere iturria. Lan bikaina, txikito, oso sinesgarria izan zara. Baina zer ari zara esaten, zure esanaren zain egon naiz orain arte. Banekien amua irentsiko zuela. Zingiretako monstrua! Ene, ez, kruxan begira! Zingiretako munstroak krokoputz janekin du! Osorik, burua izan ezik! Babo astakirtena, atera nazazu hemendik! Didiren monstro horro ikaragarriari esker, ez dut uste aldi batean behintzat piratarik ikusiko dugunik. Zingiretako monstrua, eskerrak ez dagoenik. Funky! Upelean dago oraindik. Funky, ongi zaudi? Bai, ezin hobeto. Dardara negatibo horiek guztiek erre egin haute, baina lokuluska egin ondoren, martxan nago berriro. Aizu laguntxo, nire buruko apaingarria aurkitu duzu. Buruko apaingarria? Azkeneko upen lasterketan galdu nuen, baina orain berreskuratu dut. Horixe da, karma. Egindako guztiak, itzuli egiten dira. Ederki ulertu duzu. Agur. Ez duzue ulertu. Azkenean ziria itzuli egin zaigu.